Xabier, hirugarren galdera. Garai hauetan, momentu hauetan, krisi ekonomiko momentu eta klima aldaketaren hildoan gertatzen ari den guztiarekin, ez da eraldaketaren momentua edo ez duzu uste lidergotzak balore berria behar dituela? Eta hori, balore horiek askotan lehen sektorean edo landa garapenean aurkitzen direla, ez da adibide bat ipiniko dizut, ez? Nik buruan askotan erabiltzen dudan adibide, ez? Jose Mujika bat, ez? Zer gogoeta egingo zenuke honen hildoan, honen inguruan? Bai, gure lurra kongresuak, aurten bosgarren edizioa oraintxe bukatzen ari gara gaur bertan gidoian erabat murgilduta ibili naiz goizetik. Kongresu horrek mundu horretako hainbat jende interesgarri ezagutzeko aukera eman dit. Pepe Mujika izan da horietako bat, Uruguaitik etorri berri naiz, joan eta etorri. Bidaia aski laburregia gauza onerako eta nekagarria, baina hala eta guztiz asko asen hauena eta gauza ederrak, ekarpen ederrak egin dizkidana. Pepe Mujika oso pertsonaje mamitsua duk, diskurso indartsuak ditik oso, baina haren diskurtsoari benetako mamia ematen diona, bere bizimodua bera duk. Ara joaten naiz eta ikusten duk. Gizon hau, presidente izan zenean ere, hementxe bizi izan zuen. Txabola honetan nekazal gune honetan, baratze gune honetan. Oraindik ere, laborari izaten segitzen dik. Hemen bazeukak arbia eta bazeuzkak boniatoak eta egunero tratorea arrankatu eta lanean aritzen duk. Eta, horrek ematen ziok zinezkotasuna, sinesgarritasuna Peperen mezu landu horri. Beste hainbat pertsona garrantzitsu ere ezagutu ditiagu, Felix Rodríguez de la Fuente zenaren alaba ere, benetan emakume interesgarria duk, ura ere izan genian, aurten Mario Picasso meteorologoa ere izango diagu, eta, ahots autorizatuak dituk oso, beraien bizitzarekin daukaten mezuari askoz ere indar gehiago ematen diotenak, eta iruditzen zaidak horrelako pertsonak bereziki ezinbestekoak direla mezu horiek gizartean txertatzeko. Eskerrik asko, Xabier. Ez horreak.